Guk jateko modukoa. Gu jateko modukoa. Zuzaz jateko modukoa. Bai. Kaixo, Gabon! Jateko modukoa saioak duen sukaldera. Ongi etorri. Adur, Xavier eta Gorka. Denak manga motzakin. Osea, esto bat ere hotzikor. Eta bestia neguko jertxe batekin. Ni gusta jertxe. A ver, estiloa bai dela octogenario. Ni. Ja. Gorka Lizaso. Kaixo unon. Ongi etorri. Kaixo unon. Zemuz. Oso ondo. Azkena ikusi genuna homosexualena juntzan beak nahizuna eta gero beste bileke batean juntzien. Sukaldeko kontu ez aparte, ze? Lehenengo impresioa. Hemen, Lizaso. Ba, ikusi du nahiko dantzari, Nola, pixka, tezakik, con ganas de marcha edo. Dantzaria bai, naiz, dantza egiten dut, bai, dantza munduan ibiltzen naiz, eta bai, martxa asko daukat nire barruan egia esan da. Hauek dantzaria? Bai, geu bezala, geukere dantzan etxo mari. Baina esate dantzarixak. Lengunian, eskobiakin, paso doblien dantzan eroan. Jode, eskobatzen hauan, ipini noan Kiss FM, eta paso doblie, eta Bai, nire gaur integratu. Bai, eskobiekin destezo dantzan sekula, hola ipinita. Tata! Lehen begikolpean gehien gustatu zaizuna, zein den esan behar didazu. Zaila da, baina. Zaila da. Eskirurak oso desberdinak. Nik uste gorka. Gorka, ba. Ziero desberdinak. Hau badirudi, Grinder lagin bat. Bai, hoxe da. Baituzu hartzak, Pixka bat, bai. baituzu twinkak, Bai. baituzu... Noitzun dira hauek? Nutria. Nutriak? Nutria. Zego keratu. Ba, esan dit Lizasok, lehen begikolpean... Ni Xavier. Ni Gorka. Gorka gustatu zaiola. Pum! Gorka! Bez esan dizut. Zergatik mariko jakarrolakoak, eta betik ekurtzen dugu normatiboena beti. Maitxia marikoia da mundu guztia. Mundu guztia. Aski, bueno, ja, aski da. Nor sartu jatzu begitxatik, ba, guapuena. Pues nik aukeratuko nuke adur. Bai, nik be bai. Kaixo. Kaixo. Ondo, eta zu, zemuz. Zemuz dijo arraina. Batera, oso nodana. Esaitazu lagun. Ai, la madre. Ai! No esan du? Txaoz jarri deu. Tipo novita. Sino, zuke etorri ona oraintxe bertan. Bai, noski. Baina, zer egin duzu kaiku alakoa? Askotan egon naiz dantzeslan munduan eta orduan horrek erakartzen dizuna da bereziki ahots ezberdinak ikastea. Hola, cariño. Aizu, Feli. Ze guapa ikusten zait. Hola, Feli. Bai, ez, Mari. Nire oso guapa ikusten zait. Eskorrik asko. Noi etortze zat, imagina unezka bat ligatzea da lehengoz hori iteit, da esatet next. Nik ere. Baina konturatu naiz, zenbat gauza galdetzen dizkion adurrek Gorkari. Bai, dagoen hemen beste film bat. Zerbaina bat ditu duzu? Salseo. Adurrekin uste dut film bat euki dugula hasieratik eta ondo egongo nintzen berarekin. Azken ino bezik honekin nahi. Hau izango, hau haintzen bat aukeratzen daiko eta gio danak behan arte dira dut. Itzorduak eta gero, beraiekin hil naiz pixka bat azken minutuetan, eta horren ondorioz azkenean erabaki bat hartu dut. Hartu zu azkar erabaki. Bai, porque uste trene juntatzula. Porque uste trenei ezin dizula, Beti hor zai perio nahi, ez dut hau nahi, negar malko bat ustutzeko ere naiz gai. Hau txada, sinozu, Alda, kozinero ikomena? Kaixo. Bueno, uste dut argi dagoela ez duela bat egingo, ez? Eta egiten badu, isildu berko, Osea, que ridikulo. Karo, oza que, zuk errezau areki juteko zue bisoke horren enrollatzeko. Gorka, zu adurrekin ja ondo sasor. Geratu horrez, ez komplikabia. Altxatuko dugu, altxatu. Venga. Hau esangoik. Matxe hangoek. Sorpresa. Ez? Gaztia? Aran. Ara nik igarri jogurin. Hola. Nik anen borka nukea faltzen, ze berez nire aukeratita hasiera baten, baina hemen nabazukin, osea, nik uste zeo zein bar deula, bintzat. Hombre, bai. Lio!
Li oso fan. Li oso fan. Nigatik ondo, hasta el fin del mundo. Aupa! Maitxasunak irabazireu, aupa! Zuze fijatu zinean nekin. Titiliaki. Orduan etxinean, kozinera hona zan etxinean. Ez, orduan etxitxakin. Kozinera hona nitzerikan.